oianeko pagoak blai, aideratu ziruelai, ostadarraren agian dira, hirurak pausatu nahi. Atxabaltako historiaren protagonistak dira. Belaunaldi berriei, herriko hizkeraren eta historiaren lekuko utzi digutenak. Ahozko ondarea, historia eta herri hizkera jaso eta bultzatzeko, Aretxabaletako udalak 2002an jarri zuen abian, Atxabaltarrak berbetan proiektua. Gure helburua hizkuntza ondarea jasotzea balimazen ere, momentu batean konturatu garela hizkuntza ondareaz gain proiektu honek bai eman digula beste ikuspegi bat, eta ikuspegi oso garrantzitsua, hau da, mende oso baten ikuspegia. Ez bakarrik hizkuntzaren ikuspegitik baizik eta ohiturak, bizitzeko era, mende oso batek eman dezakeen memoria historiko oso bat dago hemen jasota. Testigantza horiek badiar dugu Euskara Elkarteko Itziar Alberdi Eibartarrak jaso zituen 2004tik 2006 bitartean. Bideokamera hartu eta baserriz baserri zein etxez etxe ibili zen. Kanpotik etorritxa, euren atia jo, ezautu ez, eta, de repente, inungo arazo barik, euren bizimodua, euren bizitza, umetako kontuak, askotan gainera ezian, kontu samurrak izaten, historia latzak egote zian, eta, eurendako ez ezaguna zan persona bat guzti hori kontatzia, eta gainera azkenian, izortzen zan alako relazio berezi bat batzuekin, eta netako oso politxo izan. Guztira, 24 elkarrizketak grabatu dira Aretxabaletan. 20. mendeko ikuspegia ematen diguten berbaldiak. Nik uste dut benetan garrantzitsua dela. Bai guretako, Gaztiondako, askotan ez duzelako historia horrek jakina zuzenian ezautu eta askotan ez duzelako entzun, baina baita gabe urrengo belaunaldietarako, ez? Hor geratuko da, euren aitzitzamamen eta aurrekuen bizitzan eta herrixan ikuspegisa, euren ahotik kontauta, euren hizkeran eta karga emozional guzti horrekin. Herriko gizon eta emakumeei eginiko elkarrizketak batzen ditu dokumentuak. Askotariko gaiak jorratzen dituzte. Gerra garaikoak, lanbide eta aspaldiko ohiturak, erromeri egunak. Lehenengoko premisu eroatara. Eta izar, bentze Madridea fan biherrean hartzen. Eta Madridea fan zondana, txapela azbe. Eta 7 urtea zantzin txapela jarrizko ez daukendu. Eta hane, beste fanzino, geula duntzen, fanzino, geuzan egotzen da. Horriken ezerketako txapelak egin nikok. Txapelak egin du. 7 urtea zantzin izuen da. Etxuak egin du, onde ilixan sartzeko bakar gentzeko bat. Neskategietatik urte nago neskame, eta Gasteizen da, egon zen militarren etxiten da kriala, gure ama. Eta ikesi egunan erderaz berbetan, eta, berak esaten nauen oso gustora ibili zalan. Orduan garai hartan persona bat, jauzi egiten mazan be. Jauzi eta minen jauzi azurrek apurtu. Hiltzen behun lehenengo abarian afatizan geti, merikuan gero. Olase bizitzen, alase zala, abari bizan bertan da. Zubesto zuri ezautu. Senideak pozik daude. Gustura, euren gurasoek eta gertukoek utzitako ondarearekin. Horre ikustie beste auzoko batzuen artean, da beste atxabaltar batzuen artean, aite eta ama bixen zerak hor geratu diela, horre haundi bat, ez da, alde batetik. Eta bestalde be, neure seme-alabantzako eta geure senide arterako eta guztiontzat erreferentzia haundi bat. Egixe dana da, guk geuk hori zuzenean jaso dugu, ez da. Horra erketan dana eta beste mile zuzenean da batez be, baserri munduei, baserriko lan, bizimoruei, lotuteko hizkuntza guzti hori, ez? Apur bat aro, nahiko antigualetik hasitia modernoen erainoko hori. Orduen, geuk zuzenien jaso dute, igual, hainbeste balore geuk ez dut egon mungo, ez da? Baina nik uste dute posik egoteko da. Euskara hori ja gaur
beste erabateko izango litzake. Gaur egun gaztiagok edo guk gauza asko egoera horrek ez ditugu ezautu, igual entzun da batzuk, zeo zer, baina iaixe. Herriko gazteentzat ere balio handia du eta erabili beharrekoa da. Nik uste dut, olako dokumento bat oso importantia dela, jaso den dagoelako alde batetik herrixan historizia, eta gure herrixan historizia ez dagoelako hainbeste ezauketan gaur egungo gaztiok askotan duda horreik bitzen dugu. Bestatetik jaso den dagoelako herri honek daukon altxorretarikoa dela euskeria, eta gehiago esango nuke euskal gisa. Eta gero askotan pentsan dugula historia urruna dela, ero aspaldiko kontua diela, eta azkenien garenan izela dela. Atxabaltarrekin jakua eta atxabaltar euskaldun peto-petuak, oso euskera aberatza, zuzena eta gokisa daukienak. Orduen guretako da altxor bat. Aretxabaletako udalak herritarren esku jarri ditu dokumentuak sarean, eta gaurtik edonork erabili ditzake. Testigantza guztiak sarean daude, web orrialdean daude, Aretxabaletako web orrialdean. Edonor sarliteke bertan, irubebikoitza aretxabaleta.com klikatu besterik ez dauka, eta hortxe dauka eskura gaurtik aurrera edozeinek aztertzeko, ikusteko, gozatzeko, eta azken finean erabiltzeko. Hizkuntzalari eta irakasleentzat gure euskalkiaren eta hizkuntzaren bizi iraupena ziurtatzen lagunduko du. Urte askotan egon gara pentsatzen, eskolan euskeria sartu ezkero edo euskeria telebizioan sartu ezkero dana konponduta zegoela. Eta orain hasi gara konturatzen, eskolia ondo dago, edabideak, telebizioa eta ondo dagoz, baina importantia da etxian. Gurasoak seme-alabei erakustia eta herrixan, herriko jentiaren gandik hizkuntza jasotzia. Benetan hizkuntza hor ikasten da. Transmisioa gauza askona horra gertzen dien hainbat gauzana galdu egin ja, ez da? Orduen, hor dauz erreferentzia asko, izen asko, lan modu asko, jentieren bizitzeko moduek gauza jasota. Orduen, pentsetan dut, oso gauza interesgarrixe eta barrixe eta erabiltzeko moduko eta hainbat proiektu txo gure mailakue burutu alizingo diela horrelako baliabideak erabiliz, ez da? Eta oso aberatza ikusten dut. Oitxurak aldu ezkero eta generazio barrizien dago zehitzen goletzakien, ondo gauze, atzerakoen bat, atzerapen handi bat. Beti herriko gauzak eta inguruko gauzak, inguruko oitxurak eta gauza ondo zengetie oso ondo gatu, eta ni uste jau bai. Eskerrik asko guztioi eskainitako denboragatik, emandako ondareagatik, Atxabaltarrak berbetan proiektuan parte hartzeagatik. Eskerrak emun gurotziet proiektuntan parte hartu dagoen guztiei, zein jauin lana zoragarrixea da eta izten dozkuen ondaria, Europe ez dagoea preziuko hainbeste, baina guretako benetan altxorroa da. Asko ikesi biharra dauko urengandik eta eskerrak emun gurotziet. Eternitatea litzateke une hori, eternitatea litzateke une hori, une batez geldi banendi.